Baionako portuan, edozoin txasoinez, bada segur moimendu. Dela Baionan berean, dela Angelun eta Bokalen, portu horrek badauzka muntadura frango. Urtean 2 milion tona puska eta gehiago ere, ibiltzen dira portu hortan gaindi. Baiona inglesen meneko zerarik, 12. mendetik harat, hasi zen Ingleterrarekilako komertxiua. Hemendik joaiten ziren arno, larru, zur eta burdin lantuak. Baina luzaz, Adur ibaia etzen Baionarat heldu, baina gorago, Kabreton alderat, Keresago Angelu eta Miarritze alderat, eta 18. mendean, egin zituzten muruak eta itsas beteak baliatuz dinarazi. Itsasoa ez dago beti hoin ederik, eta egiten ditu ere desmasia frango, hala nola Angelun. Itsasatean, barra delakoak buru hauste frango emaiten du, portuaz harta hartzen duten eri. Ez baita beti errez, hortik iragaitea. Ari dira beraz, salbeak ken eta ken. Bizkitartean, obra gaitzak badituzte eginak, zer nahi gosta direnak. Iparaldetik orai ederki moldatua dago, bainan zonbeitek diote, hego aldetik bertze hain bertze behar litakela egin. Luzaz, Bokaleko altzairutegiek segurtatu dute negozio handiena. Altzairutegiek buruz behiti abiatu zirelarik, portuan ere moimendua tipitu zen. Azken urteotan, gauzak kanbiatu dira. Sail berri batzu azkartu. Baionako portutik gaurko egunean, ateratzen da pusken pisuari behatuz, portu hortan sartzen den baino doble puskaketa gehiago. Ateratze aipagarrienak, sofrea eta artoa. Sofrea laketik heldu da Angelurat, metatzen dute Blanpignoneko kaia hegian. Zimentakia frango ere despeitzen da Baionatik, edo hobeki eraiteko Bokaletik. Artotegia ere, lehen lerroan, eskualeritik bezala bertze eskualdetarik ere heldu da arto hori. Sartzetan aldiz aipatzen ahalditugu petrolakiak eta onkailu gaiak. Grina bat, portu horrentzat, lakeko sofrea tipituko dela hemendik 10 urteren buruan. Eta suhurtzerat heldu bada, ezote den trafikua sobera apalduko. Komertzio ganbarako buruzagi bezala, galde egin diogu Iturralde jaunari zer dion. Bakizu, badara, 10 urte, errantzuten txurriantzat, etzela gehiago txurreik izain, eta guai 10 urte parastu die, eta errik dute guai 10 edo 12 urteentzat izain dela airean, hemendik 10 urte mugian, errain dute oino, 10 urteentzat izain dela sufria. Zen Baionak behar du sufria, zen moimendu puskatentzat eta lan puskatentzat hemen. Bai, baina halere zeri buruz apailatzen zizte? Zilo horren tapatzeko. Hoi da ba, izain da, kasuma behar da gero haintzat, zen izain da, gaiten duzu bezala, ziloat. Hemen behar da Baionan gue portua da Baionan. Portu handi bada guetzat. Eta behar du portu hontan ekarri industriatzu, guai etortzen dira, bada industriatzu, bukotarnozetan, eta hemene, eta bada ailean izain da, gero Espainiaikin. Min handi batek atakatzen du hemengo industria, baina halere erran behar da, badirela, eta zonbait handitzen ari direla. Handitzen ari die, zimentari hoi da handitzen, eta sorniz
gerokoantzat, gauza nahi zain dela, zahondiko da, oso handituko da. Bada, lehen industri d'engrais, bakizu hoik fosfatak erkertzaute honat, eta handizan nahi dira hoiek. Hemen toki gaitza du, zen harto haniz biltzen da, eta hortaike zaititen ala hemen. Pentsatzen duzu, beraz, mugaz bertzealderekin izaiten ahaldirera hartu emanak, haren Bilbaoko portuarekin. Bai, hoxe hor. Bilbao, erreite haute Bilbao portu handia dela, bina handia da, egia da, eta bordale bertze portu handia dela. Bina bada Baionare hemen da, pasarez hua portua betia da kasik, toki ontane behar du, goe Baionan ekarri industrianitz, zen xorniz tokia bita, tokia bada, langilea badie, eta behar du goe eskoalegian zat, hoi izan. Berzalde, ez da antzi behar, badiela hemen industriatzo, aireko industriatzo, eta horre badela lana handitzen aldela, zera usina horik handitzen aldiela. Binen horretak hori, barneko bideak behar die handitu. Hemendik Tolosaino ez da hiltzibiltzen al aixe. Hordean horre badaran henitziteko eta xorniz hori temari maute, bidibiak emite bari dituzte. Hunat, izain dela hemen industri batzuek etorriko dira eta handiko dira hemengoek. Baina errazu, Baiona ez ote da ahaintzako portu bilakatzen ari? Hoi doni bandat egite oso, ez errain, lehenik errandatzot, donianen portua pulita dela ahaintzaletzat, binen handituko da Baionan. Ez da Baionako portua ahaintzako izaina donianeko portua Baionan. Eta badu hemen lur puska bat, bildua Donio handarentzat. Eta hoi hemen izain da, etablissement maritim, erraiten da beti, etablissement maritim, Saint-Jean-de-Luz Bayonne, erran nahi du, zen Donibane, hemen handitzen alela. Bai, ez du erran nahi beraz, aferak gaitzi doatzila, Donibane loizune eta Baionaren artean. Ez. Eta froga hor dugu, Gipuzkoa, orai, Baionako portuan txartua da. Txartua da, izain da gero alaba eta bertzeatzu etorriko dira hilean, eta binen Doni ondaren arrantzarientzat da, hoi. Berrikitan ateraia, Bilbaoko itsas lantegietarik, 350 metra luze eta 13 metra largo ditu Gipuzkoa deitu untzihunek. 1500 metra luzeko xaretan, biltzen ditu atunak eta hor berean hormatzeko muntadurak bereziak badauzka. Hemeretzi gizonen bizitegia ere. Hauk joan berriak dira, 4 hilabeterentzat Pazifiko itsasorat. Etxekoak utzirik, bainan kasik etxean bezainuntza moldatuak. Leko hona jauna, zuzira untzi unen jabea Iturral jaunarekin. Baina ez duzue lehen biziko untzia? Ez, justu da. Ez da lehen biziko untzia, gu hasi ginen oain dela 15 urte uste lehen biziko untziakin. Gero bertze batzuek izan dutu eta azken sortua da. Bai, azken sortua eta ere uste dut Europako handiena den. Bai, Europako handiena eta munduko handiena erraten aldu, zertik Ameriketan bertze untzi bat bada unen tipukua, Apollo deitzen duna, eta uste dut handiena dela munduan. Orai norat joanen da untzi hau? Gaz guziak ungi atetzen bali bati Ameriketat. Ameriketat arrantzari biltzeko Pazifikoan. Bai, atuna? Beti atuna, ba. Eta... Antie Amerikano untziak janik hasi atie lanian, gu behanduzko arribatuko ge, baina pentsatzen dut sasoi hon bat ingo dula. Pentsatzen duzu denena badela han? Bai, uste dut denendako badela. Zertik hango kostak oso handiatie,
eta ez ge bakarra Ameriketan nahiko lanian, Ekuadorian eta Peruan ibiliko ge. Zonbat atun ekartzen ahaldu untziunek? Untziunek gauz guziak ungi atetzen bali batie, zertik batzutan batie atun handiagoak, berzetan txipiagoak, eta bat bertzian usteut 1800 tona kargatuko dula. Eta baditu ere sare biziki handiak, zonbat tona aldian ere maiten dute? Hori ez dute erraten hain momentuan, baina nik pentsatzen 300 tonelada hartzen altula kolpez. Airekoa ere pausatzen ahalda untziunen gainean? Bai, frantsesa deitzen duten helikoptero hori pausatzen alda barku untziunen gainean, eta lehenik izan du beste eksperientzia bat Bizkaiakin, han erki pausatzen zen, eta pentsatzen dut hemen ungi pausatuko dela. Eta horrek zer egiten du? Ikusten du ingurian ean baderen ahaintzarik? Ba, justu da. Helikoptera atetzen da hemen bere pilotakin eta untzian kapitanakin, biek elkarrekin itunte ekipat, erraten bali badut. Eta kapitanak joaten da, nik uste dut 40 edo 50.000 urrun untziatik, eta gainetik ikusten du arrangi baden edo zer modutan haitzen aldien lanian. Eta gero helikopteratik deitzen du bere kapitan, biharren kapitana barkuan gelditzen dela, eta harekin itunte nola eraten da movimentua. Bai. Izbatez, nola ikusten duzu ahaintzaren geroa? Pasifikoan doaik gabe? Handa geroa orai, ez? Bai, momentukotz handa, baina ez du izautzen nun arrainau ibiltzen alden. Ze lekutan izaten da, Japonian izaten da, Filipinetan bada, Madagaskarreko ingurutan ibiltzen da, Reunionean bada, nik uste dut ez dela bakarra Pasifikoakin pentsatu behar.